daiteke, 43.000 duela, 43.000 urte inguruan eman zela gure espeziaren lehenengo agerpena, penintsulan, eta berriz ongi datatuta eta berma guztiekin datatutako azkenengo neandertalen aztarnak gelditzen dira 44.000 urte inguruan. Orduan, 800.000 urteetako aldea dago. Kromañoa iristen da askoz lehenagotik, baina nola baita ere neandertala desagertzen den askoz lehenagotik oraindik. Lehen ikusten zen ustezko zapaldura kronologiko hori, elkarbizitza hori Iberiar penintsulan, gure egunetan ez dela ikusten. Europako eskenatokian interesatzen zaiguna da hibridazio kulturala edo hibridazio teknologikoa. Eta hori ezin da eman elkarbizitza hori ez bada epe luze batetan ematen. Ikusten baldin badugu edo zapaldura kronologiko hori ez dela ematen eta ez dagoela batera elkarbizitzarik edo elkarbizitza hori eman baldin bada oso laburra izan dela eta ez duela aukera askorik eman elkartruke horiek emateko, seguruenik horrek ez dauka etorkizunera begira eta euren etorkizuna gu gara, guri begira horrek ez dauka batera eraginik edo garrantzi historikorik.